Eta gaurkoan kolaboratzaile batekin zinema kontuak izanen ditugu, Arantza Ibarra, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. Bueno, gaurko estreinaldiak aipatu baino lehenago, Iruñean badugu emakumeen inguruko ziklo bat, gaur bertan hasiko dena, ezta? Eta hainbat kontu izanen dira datorren aste honetan zehar, ez? Pixkat gehiago luzatuko da. Urtero egoten den gauza bat da, eta hau komentatu behar da, oso garrantzitsua da gainera, eta geruta garrantzi handiagoa dauka, emakumeen zine honek, ez? Ekartzen dute gainera, ez edoze gauza, baizik eta saridunak eta bai zuzendariak ekarri egiten dute, kolokio bat, hitzaldi bat emateko jendeari, eta oso polita izaten da, ez da bakarrik pelikula ikustea, baizik eta beraiek zer kontatzen duten, ez? Ikustea da, gaur hasten da, gaur adibidez, gainera zuzendaria dator, bera zuzendaria Carla Simon, berano 1993 deitzen da pelikula, eta bera zuzendaria egongo da bertan. Orduan aukera izango dute jendeak, berarekin, hitz egiteko, komentatzeko zerbait, eta gainera gaia oso beran gurasoak hil ziren sida IS-arekin, eta, adopzio, famili bat zeukan, gurasoak ez zeukanetik, eta pixka bat inspiratuta dago bere bizitzan. Eta, oso pelikula esaten dute oso ona dela, eta bera egongo da. Gaur bertan hori, ez? Gaur bertan gainera dauka jendeak nahi badu ikusi. Gero datorren aste guztian bebai daudean beste pelikula. Daukagu Txabelaren dokumentala, adibidez. Gainera horko zuzendari biak, Catherine Wynn eta Dareska Kai, hori adibidez bigarrena Dareska Kai bebai egongo da bertan. Jendeak nahi badu Txabela Vargas zei buruz dokumentala ikusteko. Gero daukate Aurora pelikula frantziarra, La idea de un lago argentinakoa. Eta ez dakiko horatzen zaren, rara pelikula esan genuena, txiletarra rara, sari asko eukidu zinemaldian, Donostiko zinemaldian, eta eukidu sari asko, eta hori bai egongo da datorren astean, hori pelikula jendeak ikusteko aukera izango du, batzuk ezin izan zuten ikusi, ze denbora gutxi egon zen, eta orduan aukera izango dute berriro ikusteko. Eta azkenik, Marie Curie pelikula, zientzilari Marie Curie premio Nobel sariak hartu zuenak, horrei buruz egongo da bai pelikula bat, oso interesgarria, zientzilaria Marie Curie hain gauza asko egin zuen, eta hain ematen du, horre garaian zientzilariak bakarrik mutilak zirela, ez? Eta berak egin behar izan zuen gauza asko. Esfortzu bikoitza. Orduan, nik uste dut borobila izango dela, ez? Marie Curiekin amaitzeko. Ez dago beraz aitzakiarik, ez? Hori da. Zinema honaz disfrutatzeko eta gainera Iruñan. Da, gainera Iruñan, hori da. Bestalde, Cannes jaialdia ja bukatu zenetik aste batzuk pasa egin dira, baina eztabaida hori zertan gelditu zen, ez? Irabazi zuen... Netflixekoak, ez da? Erantzuna nik uste dut biok esan genuela zelan joango zen. Netflixekoak ez du irabazi eta ez dago sari bat Netflixekoa barruan. Danak esaten dute oso ondo zegoela pelikula Netflixeko bi zeuden. Eta gainera datorren urterako kendu egin dute Netflixekoak ezin dute parte hartu. Ezin dira, Cannesen. Orduan, irabazi dutenak ez daukate zerikusirik, jadanak daukate estreinaldiak egiteko leku guztietan, zinetan. Hombre, normala iristen zait, ze zinean ikusi egin behar da pelikulak, ez? Baina, aukera bat bai eman behar zaie beste plataforma batzuei. Baina, esan genuen bezala ez du irabazi. Azkenean ez da irabazlea izan, beraz, gaurko hainbat pelikula ditugu, estreinaldiei dagokionez, ekainak 9 eta ostirala, lehenik eta behin American Pastoral, ze pelikula dugu hau. American Pastoral, Ewan McGregor ezagutzen dugula aktore bezala, Trainspotting eta, La Guerra de las Galaxiaseko saga barriko Obi-Wan Kenobi, Ewan McGregor oso ezaguna da, eta bera dago lehengoko aldiz zuzendari bezala pelikula honetan. Ez bakarrik aktore bezala, baizik eta zuzendari bezala. Orduan, berak pelikula hau egiten du, liburu batean dago oinarrituta, liburu bat eukizuena saria, liburu bezala, Pulitzer saria eukizuen, Philip Rothena, eta oso zaila da horrelako eleberri on bat, filme baten egitea, ez? Eta lehengoko beran pelikula, eta ausartzen da, horrelako prosa daukan liburu batekin. Orduan, gaina oso interesgarria da, ze da, 50 hamarkadan hasten da, 60 hamarkadan batez ere gertatzen diren gauza bat da, famili bat oso, esango dugu, oso
perfektoa, pixka bat, bera atletismoko oso ona zen, mutil bat lan ona dauka, emaztea bai oso ederra, bueno, famili perfektoa esango dugu, ez? Horko Amerikako garaian, eta alaba, sartzen da pixka bat politika hor, eta bomba bat epintzen du korreosetan, eta orduan ez desagertu egin behar izaten da. Eta horre gauza guztiak pixka bat familiari egiten dio apurtu, eta ja bere idealista punto gauzak pentsatzen zuenak eta azten da aldatzen, ez? Bai. Oso sakona da gaia, baina Ewan McGregor batzuk esaten dute ezin dela egin liburu hori dagoen bezala pelikulan oso zaila dela eta gelditu dela gainetik. Beste batzuk esaten dute, bere lehenengoko pelikula izateko, egilearen baimena dauka, eta egilea pozik gelditu da. Orduan hori oso garrantzitsua da. Bueno, ikusiko dugu, ez? Aukera badago ikusteko ona ala txarra den, beraz, ikusi eta gero eman dezakegu iritzia. Ongi bestalde batetik, Kapitan Calzoncillos. Hau esan diazu marrazki bizidunak. Marrazki bizidunak. Gainera, askotan ez dugu, egon behar da bai marrazki bizidunak, askotan ez dira egotu marrazki bizidunak, eta gainera DreamWorks dago atzean, DreamWorksek badakizu Shrek, Madagascar, pelikula oso onak egiten ditu. Nik hau Kapitan Calzoncillos irakurri egiten nuen orain dela asko, eta beti gustatu izan zaitan beste, eta ikusi dudanean, hau esan iatzen dutela, esaten dut, jende askorek ezagutuko du hau komikia, ez? Esaten da bezala, da liburu bat marrazki askorekin, ez? Eta, Kapitan Calzoncillos dira mutil, gaztetxo bi ikastolan daudenak oso pixka batek direnak gaiztoak, bai, oso, beti dabiltzala gauzak egiten, eta egiten dute komikiak, beraiek egiten dute marraztu komikiak, eta daukate superheroi bat deitzen dela Kapitan Calzoncillos, eta zuzendaria beti dago, beraiei bronka botaten, eta orduan beraiek egiten dute hipnotizatu zuzendaria, ez? Kapitan Calzoncilloa bihurtuz bera zuzendaria benetan. Orduan, klak egiten duten bakoitzean, klak! Kapitan Calzoncillos bihurtzen da, zer egiten du? Kriston kalzoncillo handiak, epini eta kapa batekin, eta pentsatzen dudala superheroia, ez? Orduan, gaizto bat, irakasle barria agertzen dena da gaiztoa, zen nahi du umorea kendu jende guztiari, eta orduan honek superheroiak pentsatzen du berak egin behar duela, eta mutilak oso trastuak dira, eta ikusten dute gauzak eruta... Eskuetatik joaten ari zaiela. Klaro, gauza bat beraiek nahi duten egitea eta beste bat zelan joaten den ja, ez? Eta da Bilkeien liburutan dago oinarrituta, ez? Kapitan Calzoncillos, eta da, entretenitzeko. Eskatalogiko punto asko dauka, badakizu, txisa, buskarra, horrelako gauzak, gustatzen zaien gauzak asko daude, slapstick, jauzi eta komedia puntu hori bai dauka. Entretenitzeko, divertigarria. Aukera ona. Osongi, Frantzia aldera joanen gara, El sueño de Gabriel pelikularekin, ez? Bai, hemen Frantzia eta daukagu Belgika biak naztatuta, frantziarra Marion Cotillard aktore oso ona da, eta kanen pasan urtean inaugurazioa egin zuten pelikula honekin, egon zen kanen, eta jendeari gustatu zitzaion asko da, romantiko puntua dauka, gerrako pelikula, berroketa markadako, gerra osteako pelikulan da, Proventza frantziarran kokatua, eta bere gurasoak nahi dute bera ezkontzea, ze bera da oso askea, orduan garaierako bera da oso librea eta pixka bat izango dugu normalean egiten duten emakumeak ezkondu, umeak eukita, ez da horrelako emakumea, ez? Orduan jarraian gurasoak egiten diote ezkondu erain Espainiar batekin, frankismoko gerratik alde egiten dagoena dala nekazaria eta bera ezkontzen da gogo barik. Baina bera dauka harri batzu guntzurrunetan eta joaten da balneario batera, osatzera, bere, liburu batean dago oinarrituta ditzen dena mal de pierres ero horrela, mal de piedras, esaten da bezala, ez? Hemen El sueño de Gabriel da, baina liburua berez da hori, ez? Harrien, ez, mina, esaten da bezala hori. Eta orduan hor ezagutzen du soldadu bat Indotxinako gerratik datorrena gaixorik, eta maite mintzen da, baina barrura arte, eta dana trastokatzen, ez? Maite mintzen dira biak hanbeste, da berak ez du nahi bere gizonakin egon, eta da, esaten da bezala maitasun, baina drama totala, baina maitasuna, eta bera oso ondo dagoela esaten dute, Marion Cotillard,
oso aktore hona da. Bai. Polita Polita eta dramatikoa eta bai pasio handikoa, ez? Horrengo zaude gehien gustatzen zaidan. Bai? Horrengo zaude gehien gustatzen zaidan, bai. Bueno, bestalde, nik uste hau estatu batuetatik, ez etorrela, La Momia. Bai, La Momia, bueno, ikusi dugu pelikula asko La Momiari buruz. Bai, ni buruz. Bai, egon dira Brendan Fraser, eta bueno, egon dira beste La Momia ezberdin. Universalek nahi du berreskuratu 30. urteko monstruoak lehenak zeukanak, ez? Orduan, apurka-apurka, beran sagako lehenengoko pelikula hau da La Momia. Da, gero egingo du Frankenstein, Javier Bardemek egingo duela, gero egingo du bai gizon ikustezina Johnny Deppek egingo duena, osea, saga bat da, eta lehenengoa hau izango da, ez? Hau La Momia. Eta hemen zein daukagu, Tom Cruise, ez? Tom Cruise daukagu. Arraroa egiten zait Tom Cruise horrelako pelikula batean sartzea, ze beti bera egonda burrukan horrelako pelikularik ez egiteko, eta pixka bat aktore ona bezala, ez? Jendeak hartzeko, eta arraro egiten zait horrelako pelikula batean sartzea. Bai, ze berak beti burrukan egin du ez pentsateko bakarrik guapo bat izan dela, eta egin du pelikula oso gogorrak, baina hau da entretenitzeko pelikula bat. Momia, hemen kasuan, emakumea da, lehenengoko bidar emakumea dela momia, esango dugu gaiztua esnatzen dena eta gauza monstruak eta espiritu, gauza ez bagizu, fantasia asko, akzio askokoa, zinean ikusteko bezala, baina ez dute ondo pintzen. Horrelako pelikulak normalean beti efekto bereziak, ondo egoten da entretenitzeko pelikulak eta baina, hori jende batzuntzako nik uste dut horrelako jendea gustatzen zaiona monstruak eta hori da, entretenitzeko eta efekto bereziak eta asko dauka, hori bai. Eta zinean ikusteko bezalakoa da. Baina dauka gidoilari asko, historia honetan, eta normalean gidoilari asko daudenean, ez da izaten oso errezabe danak historio bat egitea. Ideia gehiago daude, baina pelikula bat egiteko, telesaietan eta hobeto funtzionatzen du gidoilari asko egotea, baina pelikula batean, azkenean gelditzen da pixka bat. Bai, orduan, entretenitzeko ondo, baina historioa gelditzen da igual pixka bat izaten den bezala, bai, gainetik ez? Eta Tom Cruise hemen sartu da, baina hor daukagu. Divertigarria izango da, eta momia esaten dute bera neska deitzen dela Sofia Boutilla Star Treken agertzen dena, hori izaten dute dalagoela primeran, eta egiten duela oso ondo dela princesa egipzia. Egipto eta estatu batuetako kontuak alde batera utzita, joan gaitezen Italia aldera, ez? Michelangeloren inguruko dokumentala. Bai, dokumentala, daukagu. Hau ez da gaur estreinatzen. Gaurrez, asteartean egongo da, gero, ostegunean bebai beste dokumental bat egongo da, El Boscona, el jardín de las deliciasei buruz, osea, egongo dira dokumental ezberdinak artista ezberdinei buruz, Michelangelo jende guztiak daki, el David, eta bueno, ez, hain gauza handiak egin zuen ez bakarrik, eskultura, margolaria, arkitektoa, gauza, ez? Orduan, horri buruz, dokumental bat oso interesgarria da, ez? Ikustea, El Bosco bai eukiko dugu, aukera ikusteko dokumentala, eta bueno, pelikula fikzioen artean daukagu bai dokumental, ez? Artista handi hauei buruz, ez? Batez ere Michelangelo, izan zen, Renazimientoko hori da, oso interesgarria. Bai, dokumentala jendea geruta gehiago gainera ikuste du jendeari gustatzen zaiola. Agian ez ematen dira errealismo puntu gehiago, zer iruditzen zaizu? Errealismo puntu gehiago dokumental honek esaten duzu? Ez, dokumental bat egiten denean pertsona daten biografia. Claro, askotan ikusten dugu pelikula egiten dutela biopik, ez? Ez dira dokumentalak, ja dira, sartzen direla ikusten pertsonaiak beraien aktorianak egiten, hemen kasuan ez, hemen kasuan hitz egiten dute jende aditu asko horri buruz, lehenako gauzak ikusiko dira, berak egin duen gauzak, eta orduan dokumentala da hau, ez? Ikusteko bere lana batez ere, eta hori. Gero asko modan daude biopikak esaten genuen bezala, ez? Honek, hau ez da biopika, hau da dokumentala, orduan errealagoa izaten da, normalean, zuk esaten duen zuen bezala. Bestaldean ere estreinatu zen ez, dantzari enez gogoratzen izenez, oraintxe, baina hori dantzari da, esan baten genuena, inguruko dokumentala. Bai, baina hori ja, zan biopika.
Vale. Claro, ez? Ez, zuk esaten duzuna dantzariarena hori dokumentala zan ere bai. Baina eske hori bera zegoen, claro, hori bera zegoen hitz egiten bera. Claro, bizik dagoenetik. Bueno, songi bukatzeko Arantza Pieles izanen dugu ere, ez? Hori da, Pieles espainiarra da. Hemen itxura denez danak dira kanpokoak eta daukagu hemen Pieles. Eduardo Casanova Aidako aktorea. Bueno, Aidako aktorea jende askorik ezagutzen du, oso argal-argala. Ile txuria duena, ez? Orain jarri du uste dut. Orain ile txuria jarri du? Bai. Oso gaztea da, bera, baina, bueno, ez dakit, ile txuria jarri duen, baina da argal-argala, homosexualaren papera egiten duena, argal-argala. Bueno, hori Eduardo Casanovak horrek egin du Pieles, hau pelikula, berak zuzendari bezala. Oso gaztea. Bai, oso gaztea da, eta eginda dauka film labur asko, bai. Eta hau egin du, baina da, hau bai dela pelikula oso ausarta. Ez dauka zer ikusten dugun pelikulekin. Danak dira itxuragabe, deformatuak, batek dauka ahoan ipur zuloa. Ahoan ipur zuloa. Beste batek dauka azal guztia jauzita, beste batek dauka begia itxita. Jon Kortajarena modeloa ere bai, agertzen da arpegi guztia bakarrik begiak ikusten zaiona. Osea, doa, zelan jendeak eskutatzen diren daukatenean akatzak ero itxusiak ikusten direnean eta beraiei buruz, ez, zenba komplejo, zenba gauza eta oso ausarta da eta bebai punto... Ezberdina. Oso ezberdina, ze, klaro, normalean beti gustatzen zaigu ikustea gauza politak eta baina hemen danak dira itxusiak, danak dira oso... Horretara ohitu gaituzte, ez? Bai, eta orduan, baina berak eramaten du era batera beraiekin ondo egoteko. Ez en plan, txarrak dira, ero eskazak dira, ero ez. Osea, ulertzeko bai, badaudela munduan, jende ez desitxura deforma eta itxusiak eta ezberdinak eta hombre, daude, hori izaten duen, bat dago sirena bat nahi duena izan eta hainkak nahi duena moztu. Eta da oso arraroa, Pixka surrealista. Surrealista puntua, kolore arrosa dauka pelikulak eta lila, denbora guztian, eta pixka bat kontrastea bezala, ez? Egiten dana itxusia eta gero arrosa eta lila puntua dauka asko, ez? Eta horrei buruz da, jende itxusiak eta deformatuak eta zelan ez diren ausartzen kalera ateratzen, lodi bat dago, inoiz ez dioten ikutu, da zelan triste dagoen, eta bueno, horrei buruz pixka bat da, eta Kandela Peña daukagu bai hemen oso aktore ona dela, agertzen da azala jauzita bezala epinita. Makillaje asko dago hemen pelikulan. Oso ongi, hauetatik zeinek deitzen dizu atentzioa? Zuk esan duzun adibidez, nik pentsatzen dut oso polita izan behar dela. Baina American Pastoral, igual eleberria oso ona denetik eta bai, kuriositatea daukat Ewan McGregorrak abertzar egin duen, bai, ez? Nola utzi duen, ez? Zelan egin duen. Eta hau Pieles irizten zait, hombre, pixka bat beldurra ematen dit, horrek pelikulak dira nahi dudana ikusi baina esaten duzuna, haber zer zelakoa izango dan, ez? Esaten da bezala, kuriositatea sortzen dit. Osongi, pasaden asteetan batean bat ikusi duzu? Bai, egon ginen komentatzen, ikusi neman El Círculo bai, baina azkenengokoa ikusi nuen Déjame salir, esan genuena beldurrezkoa zena, neska bat mutil baltza eramaten zuena, osea, niretzat, normalean beldurrezkoak eta izaten dira pixka txotxokeriak ez? Igual ez dizuteneak beldurrezkorik ematen. Baina hau gustatu zitzaidan, zelan dagoen eginda eta bai, bere puntua daukat eta freskoa da. El Círculo bai, internetari buruz eta esan genuena enpresa bat Google edo Apple bat handi bat bezala gogorra iruditu zitzaidan, parte batzuk dauka gogorrak psikologikamente esaten dena bezala, eta oso erreala iruditu zitzaidan, horre gauzak gertatzen dira eta gertatuko dira gero eta gehiago eta oso interesgarria iruditu zitzaidan. Bat iruditu zitzaidan interesgarria eta oso ondo dagoena, gustura gelditu nintzen pelikula egin, eta Déjame salir, harritu egin, ez nuen pentsatzen horrelako ondo egongo zenik. Bai, eraman zonela sorpresa. Bai, sorpresa, eta denbora guztian zaude pelikulan, ez pizka bat hor, bai, oso ondo. Oso ongi, Arantza, mila esker. Zuei. Primeran, eta ongi izan. Bardin.